ezberdinak daude eta pedagogian bizitza osoan pasa dugu biderik egokiena bilatzen. Eta ez dago bide bakar bat. Ikasteko modu asko dago eta bide asko daude irakasteko ere bai. Bide guztian aldekoa naiz. Bai, elkarkidetzan oinarritutako metodo bat non batzutan egiten dugun lan berdina, beste batzutan lan desberdina, batzutan osatzen geran, beste batzutan gure mugak pasatzen ditugun eta beste muga batzutara iristen geran, beste lurralde batzutara iristen geran oso aberatsa da. Gure mugak gainditzeko zoragarria da taldea, euskarri bezala. Desabantairik handienak, gaur aipatu ditugu batzuk, dira denbora asko hartzen duela, taldean gauzak adosteak, taldean lan egiteko formazio handi bat behar dugula, ez dela taldean lanean hasita ekitxo, baizik eta guk personalki ere garapen handia egin behar dugu taldean ondo funtzionatzeko. Eztabaidak emango direla, baina eztabaida horiek ezin dutela lanetik kanpo segitu, esan guk eztabaidatu dezakegu dozen gauzi buruz, baina gero bukatzen denean eztabaida jarraitu behar dugu beste gauza batzuetan elkartuta, orduan eta agian hori dana eta beste gauza asko ez dakigunean funtzionatzen taldean, taldea eror daiteke eta orduan lan guztia erori. Hor erabaki diteke idatzi berdina egingo den, idatzi desberdinak egingo diren, ze strukturarekin, ze espazio strukturarekin lan egingo dugun, eta bar gauza asko daude, ezta? Baina daukana da, nire estimuloaz gain, besten estimuloa ere badaukadala. Jartzen badet, maila berdina daukan jendea elkarrekin, talde homogenoetan, maila hori gainditza ezinezkoa izango da. Nik sartzen badet maila altuagoa daukan jendearekin, maila hori gainditza askoz ere posibleagoa izango da. Orduan, noski, aberatsa da denentzat. Eta maila altua dutenentzako ere, ze erabiliko dute, maila hori simplifikatzeko behar dituzten estrategiak. Eta hori oso garrantzitsua da, ze maila altuan baztertuta geldituko da gizartean ere bai, ez bada egokitzen beste mailara. Beraz guztientzako da interesgarria. Badago jende bat ez dagoena prestatuta malgutasunean lan egiteko, ziurgabetasunean lan egiteko, ez dago prestatuta, bai. Berea besterik onartzen ez duena, bere bideak, bere estrategia, bere moduak, bere hori, nik esaten dut, badagoela jende bat beti berdin bizi dena, beti berdin jazten dena, beti jende berdinarekin egoten dena, beti, esan dut, konfort zona horretatik ateratzeak zailtasunak ematen dizkena. Orduan nik uste oso garrantzitsua dela ziurgabetasun horretan bizitzea. Oz gehiago, bai. Eta idazteko asko eztabaidatuko da agoz, orduan ahozkoa eta idatziaren arteko harreman hori ziurtatuta daukago. Txikitatekan ikasi beharko dituzte estrategiak arazoetatik ateratzeko arazoak kudeatzen ikasi beharko dute. Eginez ikasten dela. Pixkanaka. Gitxian asko ikasten dugu, baina eginez ikasten da. Eginez eta egin nahian. Nik uste ikasten dela gerundioan eta nahiarekin. Nahi badet ikasiko dut. Esparru guztitan erabiltzen da lankidetza, guztitan sendagileak aidia taldean lan egiten, edo taldean diagnosiak egiten, eta bideak, eskuartze bideak diseinatzen, ingenieritzan ari direnak ere taldean lan egiten dute, gaur egun anoetako berrikuntza egiteko taldeak ari dira hortikan, ez du batek egiten lana. Nik uste arazoak konplejoak direnean, persona batek, ez disiplina batek, ez dula irten bidean asmatuko talde batek bezain ongi edo. Iruditzen zait, arazoak konplejoak direnean. Zaborraren inguruan eztabaidatzen hasten geranean, kimiko bat oso importantea izango da, baina matematiko bat ere, jakiteko bioxidoaren kopuruak ez zer, baina baita ere garraioan ari denak, baita ere arkitektuak errautza, pentsatu behar duenean, zen motatako
eraikuntza behar duen zabor hori kudeatzeko, eta baita ere pedagogoak jakin behar duenean ze estrategia erabili behar duen aurrak hezitzeko zaborraren inguruan, eta baita ere, orduan, disiplina askok elkarrekin lan egiten dutenean gaia oso konplejoa delako, pentsatzea pertsona bakar batek daukala formazioa guztirako ezinezkoa da. Ez gaur egunez.